Bai, ez, antolatzen moduan, jakin dezazuen, prinsipioz gombidatu genituen beste alderdia, ezinbestekoa zen eztabaida ireki bat egiteko. Eta gombidatu genituen txostenen egileak, noski, Julio Núñez, Joseba Lakarra eta Joaquín Gorrotxategi. Eta haiek ez digute planteatu, bitu, igual nik ezin dut, edo beste bitu, honen ordez beste bat etor daiteke. Osa, les invitamos a los tres, no nos plantearon pues ninguna alternativa, les dijimos que íbamos a mandar el resumen les hemos mandado a ellos. Lakarra ha sido el único que nos ha dicho que no estaba de acuerdo con lo que veía, de ninguna manera, pero Gorrotxategi no nos ha contestado y Núñez sobre el informe nos dijo que teníamos que mandar a los otros tres coautores del informe, pero tampoco nos facilitó los correos, nos dijo que estaba en la página web, andábamos un poco justos de tiempos y no había mucha facilidad por esto. Hemos hecho lo que hemos podido, es difícil defender una cosa que no la has hecho tú y es una pena que no estén ellos porque les dijimos a los dos, os hemos hablado con Joseba Lakarra personalmente, con Joaquín también otros 20, media hora, oye, va a ser un debate abierto, tranquilo, habéis hecho unos informes públicos con dinero público que hay que defenderlo, tenéis que estar aquí, que no pasa nada, estos me podemos meter la pata, nosotros, vosotros, hay que discutir tranquilamente, hay que aclarar esto porque tenemos mucho en juego. Nos hemos podido convencer y es una pena que no estén con nosotros. Grafitoen kartzuteriaren aldeko argudioak ere lagutuko dira bizarrean Julio Núñez, Joaquín Gorrotxategi eta Joseba Lakarraren txostenak laburtuz. Parte hartzeko gonbide egin bazai ere, bizarrean hitz egiteari uko egin diote. Sintesia, Xabier Renteria, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea, egingo du. Se hará un resumen de los argumentos que propugnan la falsedad de los grafitos, comentando los informes de Julio Núñez, Joaquín Gorrotxategi y Joseba Lakarra, que, aunque han sido invitados al Congreso, han declinado su participación. La síntesis será realizada por Xabier Renteria, profesor de Economía de la Universidad del País Vasco y doctor en Filosofía. A summary of the reports defended by Julio Núñez, Gorrotxategi and Lakarra, with the arguments that explain the falsity of the graffiti, will also be commented. In fact, we have invited them to this Congress, but they rejected their attendance. Xabier Renteria, PhD of the University of the Basque Country, will summarize it. Thank you. First of all, I would like to our visitors to apologize for giving my talk in Basque. Voy a hacer la charla en euskera. Vais a tener los monolingües, los españoles, digamos, los PowerPoint en español, pero lo voy a hacer un poco en euskera para hacer un poco más políglota esto, ¿vale? Bueno, egunon, mila eskerre gombitea gaitik, joanak esan dago mesela, ni ez naz arkeologoa, unibertsitateko irakaslea naz, baina gombitea gindu egunez arkeologoei eta, bueno, txostene idazlei etortzeko bat defendatzera, ez duten ez nahi izan, ma, bueno, eskatu dauztien hiri, eitea, sintesi bat, aldaniko bere nengo dut, eta hemen badakite profesionalak dauzela, ba, zeu zaiten badu txartu edo, besterik gabe, ezei dazue, eta listo, bai? Beste gauza bat, denboraz txarto gabiz, orduan behar bada pizkatxo bat azeleratuta edo oso sintetizatu aldanik eta gehien egingo dut, bai? Bueno, lehena da, Núñez eta bere taldeak egin duten txostena edo informea bi oinarri dituela, bata informe konjunto arkeologiko de Línea Velella, eta bestea horri dagokion dokumentazio multzoa, bai? Horri ditzen dute dokumentazio de recinto 59. Hemen bere txostenean denbora guztien nabi diritza egiten, ba, el informe eta dokumentazioan horri buruz, ezta? Horien de Bilak, da pizuen, jakin dut zuen bezala gehieno, que Ideia Filoi eta Eliseo Fin. Bueno, lehenengo txostenak egiten dagoena da, induzketari buruz horrela sarreratxo batzuk egin, eta nik atradet ditudan ideia nagusiak hau egizaten dira. Txosten egileak, hau da, Núñez eta taldeak, lehenengo harritu egiten dira induzketa txikiak en modestas dimensiones izan delako, eta berak eurek esaten dute, ba, haman komunagoa dela, eta ez dakite, onartuagoa dagoela urpen area edo, bueno, ba, haundiak egitean gaur egun, ez da? Baita, taluen egin dako induzketak horri buruz esaten dira arritzen dutela, eta batez ere, hirugarren honetan sartzen dute asko enfasia, ba, estratigrafia nola eraikitzen gaiari buruz.
Hasiera honetan ja planteatzen dute beraien ideia nagusia dela erabili den sistemari buruz, edo sistema gaitik ba behar bada gero izan diran aldaketa batzuek ez direla kontutan hartu. Zeran argudiatzen duten hori, ba, lehenengo hasten dira dokumentazioarekin, bai? Dokumentazioa hartzen dute, lehenengo onartzen dute, the recording systems appear to conform to generally accepted principles, onartzen dute, ba, oro har ondo dagoela sistematikoki eginda, baina gero hasten dira arkatzak ikusten, ezta? Lehenengo, adibidez, diagrama estratigrafikoak ikusten dituzte, desberdin dauzela txosten, idoia eta abisoren txostenean, edo dokumentazioan. Bestea, batasun estratigrafiko bat, uste dut esango da euskeraz, une estratigrafika, delako hau, hor daukazuena, bueno, esaten dute zer gaitik, esan azaziko gehiagri esaltzen, baina ezin dela denboraz berandukoagoa izan, hor dagoen horri buruz. Esaten dute, beste batasun estratigrafiko batzuk, ez daukate islai, txostenean edo erregistroetan, beraz, beste akats bat. Honi ere moten diote arrazoia, esaten dabe, erabiltzen diran kontzeptu batzuk oso ez dakit nahasgarriak direla, edo korapilotzuak aipatzen dute adibidez interfaz de suelo, eta baita ere aipatzen dute beraien ustez contradicción in terminis den interfaces sin potencia real, eta ba, materialak izan behar direla, eta ba, hori ezin dezkoa izan beraien ustez. Esaten dute, beste epe batzuk adibidez, ez dira kontutan hartzen egiturak aurkesterakoan, eta egon beharko litzateke naiz eta garai, lehenengo garaiko edo fase principal edo maximakoak ez izan. Eta bestetik, ikusten dute, ez dauzela solairu batzuk edo bai dokumentu batean edo bestean, edo epekatzea, bai, periodizazioa, didela desbardina bi dokumentuetan. Beraz, metodologikoki ez dago la ona, eta beraien ondorioa da ez direla ondo egin, ba, sekuentzia estratigrafikoko eraketa prozesuak. Ez direla ondo ulertu, eta beraz, ez direla ondo islatu txostenean edo dokumentazioan. Hau da, jodin joan bezala, ba, gero zeo zer gertatu bada, ba, beraien ustez da, ez dela aldez aurretik hori ondo lertu eta ondo derregistratu, beraz, enfasi asko, arreta asko jartzen dute asuntu honetan, ez? Eraketa prozesuak nolakoak izan dira. Esaten dute, lehenengo, berriz, harritzeko moduko da beraien ustez, egotea, berrendeirurogeitamar, grafitu, horrela oso nabariak, eta denak justu batasun estratigrafiko honena, bai? Hue delako hau. Esaten dute, joe, gainera, nahiko bitxia da, hogei mila, ia hogei mila, bueno, batuta horre, babere, eta horrelako, ez dakit, berunezko, arrizko, eta gero aberen gauzak guztira, igual, izan daitezke hogei mila, zati edo objektu, baina geroz erabilpen solairua materialik gabe dago. Ze bitxia da hau, beraien ustez. Esaten dute ez da, bitxia da grafitua kontzentraturik dauzela jauziera edo derrumbe bat egondan mailetan, eta adibidez esaten da, ez? Bueno, ba, igual izango zen horre solairu arteko lekutxo bat hor materialak sartzeko eda, edo, hau, indusketako lehenengo zuzendariak esaten dabe, eta txosten, kritika txosten honen egileak esaten dut. Bueno, hau egia balitz, egon behar politzateke horre zutabe batzuk edo zutun batzuk hori sostengatzen, ez da? Esaten dute, bueno, hori benetan gertatu bada, ba, biltegiratzea eta jauziden aldean hor egon beharko zen desberdintasun bat, eta desberdintasun hori egon beharko zen hor detektatuta eta gizatuta. Beraien ustez, batasun estratigrafiko delako hau, beste grafito kontrentatuta zituenak, ezin da, derrume joitxera, edo ez daik duen esan modan, joitxera bat izan beraien ustez, eta, dinodan bezala, hau errepikatzen da txosten guztian. Nik ez dut kritikatuko txostena, bakarina noa hau azaltzera, baina egia esan, kostatzen da, ez dago oso ondo ordenatuta eta ideiak ez dago oso ondo eginda. Eta hemen adibidez,
Berriz agertzen da beraien argudio ildoa, ez da handik eta mendik dago eta joan behar harrapatzen, kasu honetan ikusten da aurreko guztiari buruz berriz errepikatzen dute, ez da beraien ustez egon direla geroko akzio batzuk, bai arkeologikoak, bai prozesuak ez da egite horre solairu mailak eta ba, demoraren poderioz aldatzen direla edo beste delako batzuen ustez, behurek iztira gehiagin ustitzen, baina beti usten dute hori ideia, beraz, beraien ustez, susmagarria dago. Bai, aldanik harinean egingo torduan. Gero, dituzten kritikak dira, adibidez, esaten da, hasierako txostenean eta dokumentazioan izango da, esaten da, ba, bueno, ba, lehen aurreko aurkezpenean ikusi dugun bezala, ba, hauek ziren soporte eskritura, ez da? Eroak esaten dute, a ber, ezin dira izan berunezko objektu batzuk edo harri objektu batzuk edo gauza zoologiko batzuk ezin dira izan materia eskriptoria delakoak, ez da? Ez dute kontuta erratzen guai goa baina gotzion bat zala. Guztira, esaten dute, bueno, solairuen edo depozituen eratzea ez da ondo ulertu, behar bada egonda geroago bai arkeologia arrazoien gaitik, bai gizako geroko arrazoien gaitik egon dira hor aldaketak, eta hori ez da onargarria. Hemen ez dute, eta hortik pasatzen dira, datazioak ikustera, bai? Hemen ez dute igual gehiegi argudiatzen, txarto dauzen eginda, baizik eta aldez aurretik lanak ondo egitea gaitik gero eroten du egitiren radiokarbono notazioak eta bar ondo ez ulertzera. Esaten dute adibidez. Honelako leku batetan ez ditzake egin behar beraien ustez datazio radiokarbonikoak. Adibidez, ezin delako konfrontatu, bai, material arkeologikoak datazio hauetan. Datazio hauek ulertzeko esaten dute, bader, aldez aurretik txosten hasierako txosten egileak ez dute esan nola izan diran datazio estrategiak, nola izan diran teknika zen mostroi eta bale, ez da? Beste kritika bat da, eta bereak ekartzen dituzte, neurriak ez direla kalibratu. Hau da, hartu direla laborategiko neurriak eta besterik gabe traspasatu direla eta beraien ustez ba, egin behar ziren kalibrazio batzuk eta bar, eta horiek bai, bigarren kritika txostenekoak bai barneratzen dituzten data batzuk horrela ba, datazioak bere lekuan jarri. Honen gaitik, beraien ustez, kronologiak ez dira bidezkoak, hasierako induzketa egin dabenak ez dute ondo ulertzen metodologia eta interpretazioa datazioena, eta beraz ez dago zer ataratzerik datazio guetatik, ez direlako aldez aurretik ondo azaldu eta ondo erregistratu eraketa prozesua. Bueno, honetan ez da sartuko, baina jarri nahi nuen azaleratzeko, beraiek esaten dute bere informearen azken zatian, ba bueno, arrarotasun guztionek badauta sostengua, badauta eskarria, beste guztien, beste espezialistek esan dakoa gaitik. Ez da, orduan, errepasatzen dute beste espezialistek esan dakoa, eta oroar ondorioak. Lehenengo, hau txosten hau egiteko eskatu dute beste bi unibertsitate atzerri unibertsitateetako espezialisten eritziak eta da Perrinek, Dominik Perrinek esandakoa. Beraien ustez dela hoax bat, ez? Adarbiotze bat edo txantxa gorri bat edo esateko eta ondori litzateke paseo zer egon dela hor geroz sartuak grafito hauek, ez da? Hori Perrinen ustez. Hauek ez dira gehiago ustitzen zan duen bezala, baina beti mamua onartzen dut. Tendency to confuse, description and interpretation, zan duen bezala, procesos post-exposizionales, eraketa prozesuak eta gero zeo zer egon da bai arkeologi bai giza faktorearen gaitik. Hori izango luzateka esalpena, ez benetan pedagogion bat zegoelako antzina. Kontzeptu gabeziak ere garrantzitsuak direlako eta kontradizio oso latza. Beraz, kalibratzea gaitik edo instrumentazio akatzen gaitik. Ez direlako egin azterketa kualitatiboak. Ez delako egon prozesuak arkeometriko oso zehatz mehatzeko bat. Edo ez direlako ondo ulertu. Eraketa prozesuak beraien eritzian onako gala.
izan adarriotzela, edo izan metodologia txarto aplikatu dela, beraien ustez, ez dute honesten, ez dute bai estatzen induzketa, lehenengo induzketa estrategia, ez da erregistro sistema, dinodan bezala, konstante hori, ez da eraketa prozesuak, eta ez da datazioa. Beraz, beraien ustez, ez etza, eta horrela eman zuten beti informe. Hora guztia. Ez da nire izan nagoen zen nire egiteko nire antzuteko, nire profesionalak, nire esnaz, eta denboraz oso txartik gabe izan ez, igual gutziko dugu, edo norbaitek nahi badu egiten bat egin. Ezkerrik asko, berreski bat berbetan egin dozu dako hi, antzina, gaurko egunaz, ezkerrik asko, karizioen hizkuntzan egin dozu dako berra, eta antzinatea zeugan daukasun dako duzatuta. Bueno, horrela goraipuak edo aipuak emote eta ni honesteko bada, ba, esan nahi duzuena, eh? Gero ja itaunak latza. Pero no quiero todavía hecho vasco, empezaré mañana porque he visto que es súper interesante como algo. Pero la pregunta mía, bueno, yo voy a hacer una ponencia después, solo quiero decirte que el cabo 14 decías que no tenía sentido por el tema, ¿no?, de la dificultad ecológica que puede haber. Sin embargo, yo en la exposición que era después me gustaría decir que, a pesar de que las catas controladas son obligadas, a mi entender, son obligadas, el carbón 14 tiene un comodín, y después, prefiero comentarlo en mi charla después, que nos puede dar datos definitivos. Datos definitivos, sí es posible, tener piezas y hacerlas, realmente. Es decir, no descartemos el carbón 14 porque es un comodín curioso que se nos ocurrió en el Museo de Arqueología y después nos pondremos. Que dar una luz a esta técnica porque podría ser, yo diría, incluso definitiva con pocas piezas. Pues te lo agradeceremos porque, como digo, yo no soy... Yo he presentado lo que han hecho ellos en el informe, ¿eh? Mi opinión me la guardo completamente. No, yo quería intervenir muy brevemente. A ver, no, en serio, yo contestaría lo que sea, no es por cortaros, pero... No, es medio minuto. Yo, No, medio minuto. Se decía ahí que los objetos de plomo, de hierro y líticos, que no son el mejor escenario para la epigrafía. Hombre, echaríamos abajo toda la epigrafía en piedra, que es la única que existe en general por ahí, como soporte. O sea, que realmente debe estar equivocada la cosa. O sea. Bueno. Sí, habla de elementos líticos, por lo que yo he recogido del informe, tendría que mirar el informe, pero creo que habla de elementos líticos. Bueno, sí. Lítico, ¿no? Los he leído yo. Lítico, o sea, sí, lítico. Sí. Lomo, lítico, lítico y ya. Sí. Bueno, yo no vengo aquí a defender al campo de Núñez, ni mucho menos, pero me he leído el informe. Yo me he leído el informe, el completo, y bueno, tendrá que psicologizaba, batas un espacio gráfico SPA, era bat, ez du bat egiten, unidad estatigrafika esan nahi duarekin. Unidad estatigrafika es un estrato, es una manera de individualizar. Orduan, batasuna, unidad hori, eta topo. Bueno, vale. Edo nola, etxartu. Dale. Unitate, igual, etxamos Edo, alea, no, nahi duz. Pero, sí quiero, con respecto al informe original, Me lo he leído varias veces por la trascendencia que tiene. Y entonces, la interpretación que resumen que has hecho, hay, por ejemplo, un aspecto que no viene en el informe y que lo que viene es justamente lo contrario y además es una piedra lunar. Dice, la unidad estatigráfica 51.114 no puede ser un derrumbe. Entre paréntesis, la caída de la cubierta es posterior. Zuk horrela reproduzu. Bajuste esa renduena da aderantzizkoa. Y dice, y dice que la cubierta, ¿no?, la caída de la cubierta siempre es anterior a la caída de los alzados. Y además, la caída de las cubiertas, que sea posterior, invalida que pueda ser un derrumbe. Entonces, tal y como has transcrito, al resumen, está justamente el sentido alterado. Y eso además es una de las claves del informe, que por cierto siempre pasa bastante desapercibido. Entonces, bueno, pues ese es el peligro de resumir una disciplina que no se conoce suficiente. La pena es que igual podías haber venido tú a presentarlo, que eres arqueóloga, sí. Y nos habríamos evitado que yo esté aquí cuidando, intentando
explicar algo que no es de mi... Hubiera venido encantada, pero nadie me ha invitado. ¿Eh? Que hubiera venido encantada, pero nadie me ha invitado. Bueno, pues, se les invito a los escritores del informe y... Ya, mira, bien. A ver, no te han trasladado de aquí. Bueno, la próxima te invitamos, ¿qué tal? Soy ingeniero de obras públicas y yo digo que no es absolutamente necesario que caiga el techo primero que la pared. Depende de cuál haya sido el proceso. Si el proceso ha sido voluntario o violento, puede estar debajo de la pared del techo. De acuerdo, yo solamente lo que venía a decir es que el informe que he leído, firmado por Núñez Tarari, dice lo que dice. Y aquí la versión que se ha presentado es la contraria. Yo tampoco entro a valorar si lo que dice el informe se puede discutir o no se puede discutir. Simplemente, como Iruya sabe perfectamente lo que dice el informe y lo que se ha presentado, ella puede decir que efectivamente lo que estoy diciendo es ninguna barbaridad.